Portugalete 3. eta Elantxobe 4. Portugalete eta Elantxoberen artean bizpairu segunduko aldea besterik ez, 2 egunetako denborak gogoan hartuta. Bai, alaxe da, gaur 7 segundu eta, bueno, bada hor gora bera bat, azken kasuan edozein modura ere, atzo 11 segundutako abantaila lortu zuen Portugaletek, beraz, Joanan, zuk esan bezala, 3. postuari sailkapenean eutsi egin dio, eta Elantxobek gaur estropada ederra egin arren, atzoko zulo hori ordaindu egin du, beraz postuak mantendu egin dira. Santurtzi Bizkaitaren arteko lehian lehena, Getxo 2, Portugalete 3, Elantxobe 4. Eta orain, Gipuzkoaldeko 3 untzi eta Kantabriako 1, hor izango dira norgehiagoka bizian, lehen kaletik, eta Jose Luis Korta ere hor 2. tostan berriz ere lanerako prest delarik, Castro 2. kaletik, Juan Carlos Fontanen agindutara, San Pedro Tarren, Libia. 3. kaletik, Juan Mari Lujandioren agindutara, Pasai Donibaneko, La Navarra untzia, Donibaneko arraunlarien untzia alegia. Eta 4. kaletik, denboraldiko garaile nagusiak, Oriotarrak, Txiki Larrañagaren agindutara. Hor dira beraz untziak, estatxa utzi egin du momentu batez San Pedrok, eta badirudi hor koska txikiren bat badela Joanan. Bai, egur pusketaren bat bada nunbait estropada eremuan, han aurrerago gurutze gorrikoak ari dira horietako bat biltzen, eta helmuga alde honetan ere bai, atzo ere antzekoa gertatu zen, hori garbitu bezain laster, hasiko da Korte Ingles banderaren 2. jardunaldiko azken txanda. Hor dira beraz datu zehatzak, estropada eremuan ez dago mugimendu handirik, untzirik ez gaur, eta edozen kasutan zodiak txikiren bat bada hor atzera eta aurrera, eta San Pedro Tarrek estropada eremua ez dute oso argi ikusi, eta horregaitik erabaki dute estatxa utzi, momentu batez aurrera joatea baserri, gauzak behar bezala egoki ikusi arte. Pentsatu, atzoko horrekin minuto batea daudela, denbora asko dela, tarte handia, baina, denak parekotasun berdinan lan egin behar dute, ez? Eta hori, ziabo gemanta edo eta luzean dijoala olako egurkozkor batek kalte handia egin dezan ontzian, ez? Orduan, hori garbitu arte ez dago ezen aitzakirik eta hori normala da egin dutena, ez? Orantxe untziak nahiko egoki kokatu dira, estropada eremua garbi xamar dago jadanik, eta 4 untziak prest, lehen kaletik Castro, 2. San Pedro, 3. kaletik Donibaneko arraunlariak, eta 4. kaletik Orio. 4 untziak egoki kokatuta, eraman behar dituzte balizak horrela jarraitzen badute, itsasoko epaileak bere banderatxoa hartu, eta berehala abiatuko dira, denboraldiko azken txandan arituko diren untziak. Castro, San Pedro, Donibaneko arraunlariak eta Orio. Irudienez Laurak prest, eta momentu honetan joan eginda Castrokoen untzia, beraz irtera honek ez du baliorik, eta atzerapen desientea izango dugu. Lehorretik epaile nagusia oiu bizian da, eta txampa aprobetxatuz San Pedro Tarrak. Gora beraren bat izan da, eta azkenik nik uste Castrok bere kontura hartu eta irten, Joan Alegorburu. Bai, niri horrela iruditu zait bere kontura izan dela, ez bai dut uste ureko epaileak bandera jaso ere egin duenik. Ez da gutxiagorik ere. Hemen dugu errepikapena, pestaldenuntz begira zegoen, eta halako batean abiatu dira Castroko gizonak, eta ustekabean ez harrapatzeko San Pedrok ere erabaki du. Guazen gu ere. Ondo sartu naiz, ez? Xelebrekeri honen ostean, nik uste dut amonestazio bat jasoko dutela irtera ustela egin eta gero Castrokoek, eta minutu pare bat galdu eta gero berriz ekingo diote lanari, onuntza hurbildu, eta bien bitartean ikusi behar da, Oriotarrak patxara bizian gelditu direla, nik uste hauek arraunak mugitu ere ez dituztela egin, eta hortxe dira 4. kalean, prest eta egoki, nolabait urte osoan zer eginiko lanak ematen duen konfiantza izango dute Baserri eta Joanan. Dudik ez dago, Donibaneko kikeo difentzia ez da inbestekoa, 7 segundo, beak beren indarrean errespeta handia eta konfiantza handia daukate, eta ez da normal ere hor geratzea, ezati beti prestakuntze egin eta korputza beru egoten da, eta agian Donibaneko egin duna txampa txiki bat egin, eta beroketa hori mantentzeko ona izaten da, ez? Horiek hautatu dute ez egitea, eta irudi oso lasai ematen ari dira, baina gero ikusi behar zer egiten duten. Ikusten da Oriotarrek egundoko konfiantza amaituko dutela demoraldia, Donostiako bandera lortu eta gero, eta azken urtetan egin duten bezala erabateko nagusitasuna frogatu dute estropada guztietan,
eta orain egin duten nolabait konzentrazio azalpen hori eta lasaitasun azalpen hori garaipen horien ondorio izan daiteke Juan Alegorburu. Bai, hala da, oso lasai Oriotarrak, atzoko errentarekin jakinda gaur Donibanekok bera baino kale hobea duela Oriok, eta noski minutuko atzerapenarekin San Pedro dela. Normalean, San Pedrorentzat beharko luke tandak normalean diogu atzo gertatutakoaren ostean, baina argi dago Orio indartsu dagoela oso, eta ikusi egingo dugu gaur zer egiten duen. Mikel, zuk aipatu duzu, 2 minutuko atzerapena, ez dakit gakoa ez ote den hori, hemen danak balio duelako, eta Maria itsas gora itsas bera, baina Castrok egindakoa harrigarri xamarra izan da, eta gero ondoren San Pedro aurreratu da. Bueno, ikusiko dugu. Gaur oraindik itsas gora izateko denbora desiente falta da. Hor da Jose Luis Korta, baita bere patroia ere, eta bere patroia ez da atzo goizean hasitako gizona, Santiago López García Bikuña, hori ere txakurtzarra da, hor ari dira kontu kontari baserri, auskalo ze burutazio izan duten hauek, badaezpadan arraunean hasteko epaileak banderatxoa astindu aurretik. Bai, beti aipatzen dugu hori, horrelakoak egiten direla, eta minutu batzuk, agian 8-10 minutu irabazteko modua da, marea arazoa dela, eta hori egiten da, eta esan amonestazio bat egin diotela, abiso bat emango diotela, eta hurrengoan erne ibili beharko dutela, ez? Orain ez dira ez, bandera astindu aurretik joango, badaezpadan ere, denboraldia bukatzeko era tristea litzateke deskalifikazio bat jasotzea, horren beste eta askoz gehiago ere badakite Castrokoek, eta seguru orain lasai xamar irtengo direla. Bueno, untziak berriz ere egoki dira, lehorretik epailea adostasunak eskatzen, banderatxoa jaso du, eta itsasoko epailearen esku dago orain irteera ematea. Ez dakite arazoren bat ikusten duen honek ala ez, estropada eremua itxuraz behintzate garbi dago. Orantxe, banderatxoa astindu du, zuzen eta egoki abiatu dira launtziak. Castro lehen kaletik, San Pedro bigarren kaletik, Donibaneko arraunlariak 3. eta 4. kaletik gure kamara berezi eta guztiz Oriotarrak. Hor dira launtziak hasiera honetan, badakizue duela astebete egin genuen bezala hemen utzi barruan kamera bat jarria dugula, eskerrak eman behar jakina Oriotarrei, berriz ere, kasu hontan kamera bat jartzea onartu dutelako, garai batean gure mikrofonoak ere utzi ezberdinetan jartzen genituzten, eta gero barruko kontuiek babesteko ezetza jaso genuen, gu hemen ikuskizunaren alde gaude, eta horretarako errestasunak ematen dituenak, jakina gure eskerrak, zuenak ere bai, ikusentzulerenak pentsatzen dugu, eta baita ere, gero izango du abantailaren bat, babeslei begira eta baserri, azken estropada denez, eta orain neguan urrengo demoraldia prestatuko denez, bota egin beharko dugu gure mezua, ea datorren urtetarako gauzak erresago eta teknikoki hobeto emateko moduan garen. Bai, aipatu behar da, eta nik uste dut gaina goraipatu egin behar dela Orion jarrera, ez? Beti izaten da jarrera hotz bat barruan zerbait eramateko, ez? Ontzian gora bera, jendean elkarrizketak etorrela, ez? Orduan, talde txapeldun bat, azken urteotan Orio erakusten ari den bezala, eta olako tresna bat eramateko adostasunakin onartzea, nik uste dut oso aipagarria dela, eta beren alde hitz asko eta hundiak esaten dituzte, oso detalle politxa da. Bueno, kamararekin batera mikrofonoari ere bultzadatxo ematen badiogu hobe, beraz hori da gure asmoa, datorren denboraldiari begira izango da hori, eta bien bitartean jarrai dezagun estropada eta ipa dezagun San Pedro, hasierako txampa honetan, bigarren minutuaren bila goazen une honetan, estropadaren buruan dugula baserri. Bai, atzoko ez da beren hankasartzea, beren errua, kalean gora bera zen, baina atzok gertatutakoa erakutsi nahiko dute azken estropada honetan indartzu daudela eta erakutsi nahiko dute non dauden, ez? Dudarik gabe, aurtengo pixka bat zua eutzi dion talde bakarra izan da, ez? Hori jo dugu aurretik denboraldi guzian ia zegoela, eta bigarrenekoa pixka bat bizkortu duna San Pedro izan da. Eta eskerrak, zuk esan da bezala, eskerrak Gipuzkoako txapelketan eta inguru hartan pixka bat aurretik sartu zela San Pedro, horrek emozioa eman dio estropadari, eta gaur bestalde, seguruenik ikusiko duguna estropada taktikoa da. Hain zuzen, Oriok El Corte Inglés bandera irabazteko Donibaneko hurbiletik markatzea nahikoa du. Iadanik
Orio Donibanekoren aurretik da, 7 segundu terdiko abantaila du, eta nolabait San Pedro eta Castro beste estropada bat egiten ari dira gaurko honetan. San Pedro eta Castro minutu bat, San Pedroren kasuan eta minutu terdi galdu zuten, minutu eta 37 segundu egoki izan da, Orioren atzetik. Beraz, Oriok nahikoa du Donibanekoren aurretik lasai-lasai estropada burutzea, denboraldiko azken bandera etxera eramateko, eta kontutan izan gaur, egundoko festa antolatua dagoela Orion urte osoko garaipenak ospatzeko. Ez da ez egun errexea, egun laburra izango, egundoko festa izango da gaur Orion, eta festa horren aurretik gaur azken aleginean ditugu Txiki Larrañaga eta bere mutil guztiak. Hortxe dituzue untziak, 3 minutu eta 40 segundu orantxe berehala lanean hasi diren eskerostik, eta ematen du Orio poliki-poliki goruz datorrela, eta San Pedroren parean ere jarri direla Baserri. Ez dugu leheno aipatu duzu taktikak, San Pedro da talde bat, izugarrizko txampa ematen duna irteran, oso gogor ateratzen da, palada erritmo handiakin, eta horregatik aurrea aruntz juten da. Orio berriz, lasaixiago ateratzen da, baina denbora aurrea di joan bezala, errekuperatu egiten du denbo hori, indarran podioaz edo urte guziko prestakuntza horrela dala. Baina San Pedro lehenengo ziabogo honetan entzat aurrena dijoa. Aurretik da San Pedro, hasiak dira San Pedro tarrak maniobra egiten, besteak ere bai atzetik, 4:19 San Pedrorentzat hartu dutako denbora, 2 segundu gehiago Oriok, 4:21, eta hortxe hirugarren postuan 4:25 Donibaneko, diferentzi txikiagoak, 4. Castro, beraz horiek dira guk hartutako irudiak, orain lanak amaitu, ziaboga lanak hain zuzen, eta berriz ere bigarren luzean ari dira untziak, bien bitartean hemen duzue berriz ikusita, Abra inguruan, kanpoko baliza horietan egindako lehen ziaboga. Errepikaturik untzi guztien maniobrak, nahiko zabalak iruditu zaizkit, Baserri, segurutik jotzea edo erabaki dute. Horre ontzila puskatzeko tolako zik ez da, boia horiek plastikozkoak eta dira, baina, agian amarrak edo sokak edo ez kateatzeko, ez trabatzeko, segurutik eman, zabaldu pixka bat, eta gero, pixka bat aprobetxatzen dara bai, norbeak iruditzen zaion nahi dun kalea eruntzen juteko ere, ez? Nolabait esan daiteke, 3. kaletik ari zen Donibaneko ere, Portugalete aldera etorri dela, lehen bigarren kale horren bila, eta Orio dela 4. kaletik bakarrik doan untzia. Bere kabuz, nolabait hor aurkako guztiak urruti xamar dituela egingo dute Oriotarrek lana, hemen hurbiletik San Pedro, lehen ziaboga egiterakoan 2 segundutako abantaila izan dute Oriotarren aurretik, hasi oso gogor hasi dira, eta orain ikusiko dugu estropada aurrera doan neurrian, norten indartsuena kontutan izan, bukaeran ari garela, denboraldiko azken estropada dugula gaurkoa. Juanan Legorburu lankideak badu protagonista bat bere inguruan, zurea da hitza, Juanan. Bai, denborak goitik bera aztertzen ari da, Vicente Korta, Castroko presidentea, eguardion lehenik eta behin. Eguardion. Zer gertatu da irteeran, esan duzu hor Kortaren trikimailuren bat? Ez da giz, esango zuen egiteko, beak bakarrik hartatzen hasi, baina San Pedro atzetik hasi zaiota, eta zer maniobra ingo zuen ez da giz, idea esango zuen osolisek ez da giz. Estropada jokuan da, eta argi dago zuek gaur atzoko giroa nahi zenutela, atzo izan ziren alde horiek nolabaite hankaz gora jarri alizateko, ez duzuela laguntza askorik izan. Jose Luis Korta berak esan ohi duen bezala, behin baino gehiagotan, ez du sorte handirik izaten. Ez, gaur ez da suertia baliza hona dugu, atzoko aizia falta da, eta zengo dugu, intendatu dugu, bueltan, aurrenako ziagoan ikusian bezala, tandan azkenaz gehan gatzen, Donibaneko 3 segundu gabiltza, aurrenako bueltan da, hori irabazizko konforme ginaken. Demoraldiko azken estropada da, balantze egiteko ordua ere bai, eta pentsatze dut, Castrok bide berriari ekin eta gero, nahiko pozik izango zaretela, onaino iritsi zaretelako eta ez da gutxi. Ikarri guztuak gaude, ez genuen espero emeste ibiltzia, ez geha asko ibiltzen, baina aurtengo temporada nahi iritsi zait, tripulazio asko fallatu induela, San Juan darrak eta Ondarra bilak eta tripulazio asko gaiatu bezala indu eta gu hor pixkan-pixkanaka puntuazio batzuk hartu ditu, eta gure premioa hau da, hemen 4. esango geha, baina gutzako premioa ondila da kortin izan dutu. Datorren demoraldiari begira, martxa berean jarraitzekotan? Bai, ja bukatu, eta zeitu nazi gara da, mutil jendia pixkat refortzatze deun indarre ez da urungurtako, ilusio ondilak egin, gure ilusioa esango litzaka kontxoan barrenen zati eta horren bila ibiliko gara, mutilak pixkat
indartzuk ekartzen dugun, da gure ilusio hori da, kontxan urten esatia. Eta nondik eraman behar dituzue, gizon indartsu, fitxaketa nondik egin behar dituzue? Bueno, fitxakek ez dira, hemen San Bizkain Baskau Kastroko arrolaiak dabiltzanak eta astillero aldean baita, horiei pixka ditzein da, zen nahi duen, o ze posibilidad duen horiek Kastroak hartziko eta geho, danetik, danak itagun bezala, tripulazio danak temporada hasiera bat bestia oztutzen bezala ibiltzekea eta hori izango dugu, 3 bat o 4 bat, aber indartzuk hartu eta gure ilusio hori da Uruguertako. Ederki Vicente, zorionak, egin duzuen demoraldia ona izan delako eta suerteri gonena datorrenari begira. Vale, eskerrik asko zuei. Venga. Zorionak bai, Kastroko entzat, bai Vicenteri, bai Jose Luis anaiari, entrenatzaile, patroi, arraunlari, denetarik egiten du gizon honek eta urtetan aurrera joan arren oraindik hortxe da maila honean, berak orain erronka berri bat jarri zion bere buruari, anaia presidente duela Castro suspertzea, horretan ari dira, eta datorren demoraldirako ikusiko dugu, untzi horrek nolako maila ematen duen edozein kasutan, gaurkoan ere, esan behar, egundoko jarraitzaile mordoska etorri dela Castro aldetik, eta hori bada zerbait, ikusleak zaletuak mugitzen direnean horrek esan nahi du, badagoela itxaropena, badagoela bideo ona hasia, eta horren atzetik mugitzen da jendea, horren atzetik datorren demoraldiari begira ere indarra hartuko du Castro. Bai, soka bada, zaletuan arabera, arraunlariak etortzen die, eta kirolarian arabera eta erresultauan arabera, zaletuak ez esan, urten Castro ja lau bandere irabazi ditula, eta bueno, zer, da, iazko urte horietan, justu biztu ontzia ateratzen zuen, eta egia da, korta Jose Luis Arajoteak suspertu egin du hori, eta urten dagoeneko hori da, santakoak. Lau bandera eta azken estropada handi hauetan hemen egotea ere, nahiko poza da, ez? Bueno, hementxe ditugu, Orio pixka bat aurreraturik, San Pedro bigarren, bien arteko ohorea dago hemen jokoan. Dene dakite el Corte Inglés bandera okerrik espada Oriorentzat izango dela. Segundu baten buruan biuntziak, 9:50 Oriorentzat, 9:51 San Pedrorentzat, 3. Castro jaun Andreok, lan oso ona egin dute orain luze honetan 9:57 Castro eta 4. Donibaneko 3 segundu atzerago, benetan ona Castrokoek egin duten bigarren luze hau, eta baita ere Oriok egin duena, Oriok pixka bat errekuperatu egin du San Pedro lehen ziabogan zuen abantaila, baserri, hemen argi dago el Corte Inglés bandera Oriotarrentzat izango dela, atzo San Pedrori minutu bat eta segundu bat kendu ziotelako, baina San Pedro tarrek amorru hori, kirolariaren gogo hori dute, azken txanda nagusia irabazteko. Bai, San Pedro harrak azkeneko hori, hasi hartuz duten egurra ondoren, kontxa ondoren, alare ez dute amurreman, ez? Estropada guztietan borrokatu egin dute, ondorengoan 3. egintzun Bermeokoan, hemen BBK sarian gaurko ingles honetan, baina kirolaria denez, ondo prestatuta daude urte guztien hortarako, eta ez dute amurrik ematen, eta ikuskizun ematen ari dira, eta dudarik gabe borrokatzen, ez? Esan, Orion aurka urten ez dagoela hitzik egitea, egiterik, zergatik, dira jaunda jabe eta goitik bera txapeldunak aurten, ez? Eta Castrona, hor dago, Jose Luis Kortak inguru hau oso ongi ezagutzen du, eta, kalea naiz eta onena ez izan, nik uste oso ongi aprobetxatzen ari dela, eta emaitzak hor daude, ez? Estropadak emozioa izango du bukaeran arte, San Pedro eta Orio oso leia ona ari dira azaltzen, eta Juan Alegorburu lankideak badu beste protagonista bat aldamenean, zuretzat txanda, Juanan? Bai, urduritasuna da hemen nagusi, gora bera handia delako, baina nahiko lasai, uste baino lasaiago, Patxi Arbilaga, Donibaneko arraunlaria taldeko presidentea, atzo San Pedrori eta Castrori ateratako diferentziari eustekotan lan erdita behintzat. Bai, ematen du, ez? Gaur ikusten da 3. kalia txarrena dela, eta, espero dugu atzoko diferentzia mantentzia. Argi dago, atzo estropada ona egin zenutela, eta 2. leku horri eusterik izango duzuela, hori harrapatzea, ikusten ari garenez ezinezkoa. Beno, demoraldi amaiera da, azken estropada da, eta 2. Ez dakit, gora bera asko izan eta gero, behintzat pozgarria da, honela amaitzea. Bai, pozgarria da, amaitzen dugu 2. postuarekin, eta bai, pozgarria da, ez? Euki dugun denboraldia ez da nahiko kaskarra izan da, gure asmoa zen askoz gehiago egitea, eta gauzak ez dira atea behartzian bezala, eta ber hemendikan ikasten dugu gaizki indeguna, eta etorkizuna begira, zer egiten dugun.
Donibaneko garai berriaren hasieran izan daiteke, hori diogu emanaldiaren hasieran aipatu dugu, Jose Txarrizabala, zuen prestatzaileak utzi egingo duela, berarekin izan nahi genuen, baina normala denez, bera uretan da, eta zuk esango diguzu, utzi egingo du, arraun munduara oraingo zalde batera utzi nahi du, eta alde horretatik Donibaneko lan egin beharko du. Bai, Josetxorentzat, hau da azkeneko estropada, ja oain dala hilabete bat edo agian gehiago esantzun, bere asmoa zala, arrauna ustea, ez? Ja nekatua dagola, daramaten ditu 17 urte arraunian, batzuk arraunlaria bezala eta azkeneko lauak entrenatzailea bezala, eta nekatua dagola, eta nahi du pixketa bat lasaitu eta goxatu pixketa bat kanpotikan ikusten arrauna. Eta hori ziurtatu dezakezu, nekatuta dagoela izan ere, orain bi urte Kaikuk eskaintza egin ziolako eta aurten bertan ere Kaikuk eskaintza egin diolako eta ez du ezertxo ere jakina izan. Ez, horrela izan zen, oain dela 2 urte bai Kaiku eskaintza egin zion, baino beak esan zuen ez, eta aurten baita ere, eta ez, bea argita garbi dauka entrenatzaile bezala gure kluan dagola, bere klua dalako, ez? Gure klua berezia da eta kluarentzat Josetxo oso garrantzitsua izan da eta hemendik ni kluaren izenean nahi dut eskertu bihotz-bihotzez eginduna kluengatik, ez? Esana dago, Patxi Arrillaga, eta sorterik onena, datorren denboraldiari begira. Bai, jarraituko dugu gogor gu edo beste jende berri batzu sartzen da direktiban baita ere, baino argita garbi dago gure klua aurreak jarraituko du eta balin behar da gu berarekin baita ere. Eskerrik asko. Ez horregatik. Bueno, hortxe dira Donibaneko presidentearen hitzak, gero egingo dugu komentaritxoren bat horretaz, bien bitartean 3. ziaboga burutu dute San Pedrok eta Oriok beste untziek ere bai, berriz ere San Pedro segundutxo bat aurretik, estropada pilpilean dago, ez bandera, ez dadila inor nahaztu, atzo Oriok lortutako abantailari esker, jadanik azken bandera hau ere Orio bidean da, baina azken txampa honetan nik uste dut erabaki egingo dela norden denboraldiko azken estropadaren garailea. Azken jardunaldi honetan emozioa behintzat badago San Pedro eta Orioren artean baserri, segundu bat Orio, segundu bat San Pedro, orain ikusiko dugu bukaeran nork lortzen duen segundutxo hori. Ikuskizuna handia da hemen, kanpo aruntz eta barrura aruntz luze horietan aldatu egiten dira lekuak eta oso leku aldakorra delako, ez? Eta dudarik ez dago, gaur lehia bandera ja eskuratuta dauka Oriok, baina gaurko lehia eta gaurko borroka hau nork eramaten duen gaurko eguneko estropada hau, ez? Orduan, ikusle guantzan ikuste dute oso estropada polita dela, ez? Hortxe da, Castro 3. oraindik, Donibaneko arraunlariak 4. eta bagoaz salto batean berriz ere, delegatuen ingurura, hortxe da Juan Alegorburu lankidea, Oriotarren presidentearekin, izan ere gaur ordu batetan dugu gaur egun albistegia, eta balantzeak eta elkarrezketak oraintxe egin behar, eta nolabait demoraldiko garaien hitzak ere nola ez ezagutu behar. Aurrera, Juan. Bai, gurekin da, Jose Julian Olosagasti, oraindik ez da estropada amaitu, baina zorionak bandera Oriora dolako. Bai, esan like, bai, ez. Ez zaizu askori gustatzen zori hori esatea baina. Bueno, gaur onartu berra do, eta, ja estropa behin hola ikusi izko erdibiretan Donibaneko iolako aldiakin, San Pedro jakin da, atzotiken minutu batea dola, bandera irabazia do, ez? Baina gure gustoko izango litzaketan da irabaztia, porque lehengo azten BBK estropan, lehenengo kaletik eta 3. gautik junginan, atzo berriz 2. gautik eta gaur 4. gautik irabaziko bain duke, 2 aste burutan 4 kaletatik, danetatik irabaztea polita izango litzake, haber lortze deun, atzeti dia, baina haber lortze deun. Horrek argi erakusiko luke hori izan dela, denboraldi honetan nagusi, guk ez dugu horretan zalantzarik. 85. urtez geroztik, eta behin kontxa pasa eta gero estropada guztiek irabazi dituzue. Marka guztiak haustekotan zarete, Jose Julian. Benetan polita da hori alai guztia, ez egia da, 4 urtetan kontxa ondorengo estropa guztiek gola bukatzia esan nahi du, urtia oso ondo prestatu eta oso indartsu bukatzea deula, ez? Eta, pozgarria da, jakitea lana ondo egiten dugula. Ez dakit, azkenean 15, 16 zenbat diren oraingo honekin bandera asko garrantzitsuenak patrikan, eta guzti horiek gaur, arratsaldeko 7:00 aurrera, herrian jarrita izango dira.
oriotar guztientzat eta Gipuzkoa barrena diren, edo Euskal Herrian barrena diren Orioko jarraintzaile guztientzat. Bai, dei hori egingo nuke, ez, Orioko zaleto guztiei, Orioko plazara hurbiltzen dira, eta pixkan bat mutilai omen alditxo hori, ez. Hau ez dira profesionalak, diru asko ez du irabazten, eta, bueno, gutxinez rekonozitzia beak egindako lan hori, ez. Egia esan da, urte guztiko lana, behen jarrera izan da, Jose Luis Aldin ondoren behen jarrera, goraipatzeko izan da, ez da, zorionak emanen izkioke da nahi banaka-banaka, eta bueno, jendeak hori egiten duen. Izkutuan lan handi egin duena, Tito Mantzila, eta argi dago honek ere lana ondo baino beto txukun egin duela, arraunlariak oso pozik daude, eta pentsatzen dut, estuek ere bai, eta herria bera ere bai. Bai, bueno, Tito horri xili-xilikan jardun da, eta oso langile ona, ez, ikusi dugu, lana oso ondo egindula, gaina psikologikoki mutila tratatuz, eta oso ondo, ez, oso guztua gaude berarekin, da pentsatzen dut berare gurekin oso guztua dola. Erki zoriona berriz ere, eta ondo baino beto ospatu ezazue gaurko egun hori, gaurko arratsalde hori, kontxaren ostean egiterik izan etzen dutena, gaur izango duzue. Bai, alaxe da, asmoa hori dugu eta dana ondo ateatzen dan, egualdiak errespetatzea igun eta danak ondo ospatzea dugun hori ez. Bueno, zorionak guk ere nola ez Oriotarrei, Olasagasti presidenteari eta arraunlari guztiei, eta gogoan izan nahi dut baita ere, Tito Mantzilaren demoraldi eder honekin posik izango den beste adiskide zahar bat, Luxia hain zuzen, badakizue arraunlari eta entenatzaile bezala handia izan dakoa dela Luxia Oriotarra, eta garai handia izan zuenean Zumaiak Luxia entenatzaile zelarik Tito Mantzila zuen laguntzaile, posik ikusiko du Luxiak ere, bere bigarrenak horrelako bidea egin duela entenatzaile bezala, eta Oriotarren festa aipatuz, goraipatu behar, hau dela Orioko herriak, arraunlaria handia izan dako eta aurten hildako Batista Olideni eskaintzeko oparirik onena, demoraldiko nagusitasuna. Eta ikus dezagun nagusitasun hori, birkonfirmatzen den azken txampa honetan, Orio eta San Pedro eta Orio leia bizian ditugu, ikusiko dugu norden nagusi, baserri emozioz betetako amaiera, oso polita, Orio pixka bat aurretik. Besoa gora, Oriotarrek amaitu dute, 4 segundu, 5 bat ere bai behar bada. Orantxe, 5 segundu, 19:57, bigarren izan da San Pedro, 3. Castro dator Jaun Andreok, Donibanekoen aurretik. Castrokoek garaipen bat bezala ospatuko dute gaurko estropada, 20 minutu eta 10 segundu, Castro 3. Elkorte Ingles bandera honetan, 4. Donibaneko arraunlariak, 20:17, Donibanekoek eginiko lana hortxe bukatu da, 19:52 beraz, Orio nagusi, kale guztietatik nagusi direla urten frogatu nahi izan dute Olasagasti presidenteak aipatu bezala, garaipen handia, azken luze horretan 6 segundu jandizkio Oriok San Pedrori, errenta handia baserri. Bai, errenta handia eta bueno, Jose Julián Olasagastik izaten zuen bezala, Oriok aurten erakutsi du, honena dela leku guzitan, ez? Nik uste dut kale guzitan eta leku guzitan eta bueno, errekorra bakarra puskatu du aurten Getarikoa, baina bueno, nik uste dut zoragarria aurten Oriok egin du lana. Bueno, agur esateko garai iritsi zaigu, kirol emankizun asko ditugu gaurko honetan eta orain albistegiaren garaia da, irudi horrekin gure agurra, denboraldia bukatzen da hementxe, eskerrik asko lantalde osoaren izenean gurekin izan zareten guztioi, urrengo denboraldian arronketa gehiago, hor da sailkapena, gaurkoa, sailkapen nagusian ere Orio nagusi, besterik ez, jaso ezazue Portugaletetik Mikel Olazabalen agurrik beroena. Ondo izan, urrengora arte.